Marko teorikoa. Otainok adierazi bezala, haurrek ikusten dugunez behar fisiologiko, psikologiko, logiko eta sozialak ditu, eta irakaslearen lana guzti hauei erantzuten jakitea da. Hori dela eta, Montessorik zioen bezala, irakasleak norbanakoaren erritmoaren jarraipenean zentratu behar da. Ez du irakatsi behar, baizik eta bakoitzaren bidea zuzendu den bere izatea oinarri izanik. Hots, azken batean, Otainok 2000 bere testuan aipatzekoa beste hitz batzuetan esanik, haurraren adimen guztiak kontutan hartzen dituen errutinak sortu beharko genituzke. Hori dela eta, Gardnerrek zioen moduan, orain arte ahaztuta egon diren adimen sozial eta emozionalak kontutan hartzen hasi beharko ginateke. Izan ere, orain arte hezkuntza adimen logiko-linguistiko eta espazialean oinarritzen baitzen. Baina, zer gehiago izan behar du kontutan irakasleak sortzaileaz gain, integratzaile eta globalizatzailea izan dadin? Haurrei itxaronbide errealak planteatu behar zaizkie, alegia. Ez zaizkie ailegatuko ez diren helmugak jarri behar, ondorioz frustratu egin daitezkelako. Ikaste-irakaste prozesua parte hartzailea, esperimentala, malgua eta sortzailea behar du izan. Hala ere, nola jakin dezake irakasleak zer behar duen haur bakoitzak? Latorrek 2003 aipatzen duen moduan, gelak laborategiak kontsideratu daitezke, non egunetik egunera irakasleak esperimentu desberdinak jartzen dituen praktikan. Ondoren, esperimentu horien emaitzak aztertzea oso garrantzitsua izanik, beti ere haurrak pertsonak direla kontuan izanik. Hau da, oso garrantzitsua da irakasleak esperimentatzeko eta ikertzeko gogoa izatea, aldiz horrekin bakarrik ez du balio. Alde batetik, UTETxek 2006 dioen moduan, irakasle ikertzaileak ikertu behar duen hori ikertzeko ilusioa, gogoa eta jakimina eduki beharra dauzka. Bestetik, Meliev, Tinklear, Conrad eta Ruistik 2010 eta Latorrek 2003 dioten bezala, praktika teoriarekin uztartzen joan beharra dauka, bere ikerketak teoriaz zein zentzu duten eta egokiak eta eraginkorrak izan daitezken egiaztatzeko. Eta jadanik amaitzeko, Latorrek 2007, Ingarro eta Perez 2009 aipatzen duen bezala, bere buruaz hausnartzen jakin behar du, izandako jarreren aurrean kritikotasunez jokatuz eta hobetzekoei zein indargunei erreparatuz. Amaitzeko, noren esku dago berrikuntza? Azkenik, garrantzitsua da aipatzea hezkuntza komunitateko kide guztien kezka eta bete beharra dela. Hezkuntza komunitatearen bidez, eskoletan hartzen diren erabakiak irakasle, guraso, irakasle, pedagogo eta haurraren ingurumenean dauden beste zenbait eragileen artean hartzen dira. Horren bidez, haurraren ongizatea sustatzeko bidean, iritzi eta ideia desberdinak ezagutu ditzakegu. Eta guztion laguntzarekin, kalitatezko eskola bat sortzeko aukera izango dugu. Beraz, Larrea eta López de Arana 2011 esandakoarekin bat eginez, uste dugu gizarteko instituzio formalek haurtzaroari eta hezkuntzari buruz daukaten ikuspegia aldatu beharko litzatekeela, eta aldaketa horretan sareetan lan egiten hasi beharko genukeela.